bazen behin errege bat lurralde gehiago nahi zituela. Lurralde gehiago nahi ditut! Erregea zaldunei deitu zien eta esan zien. Zalduna etorri, guazen borrokatzera! Zeinen kontra? Zaldun gaiztoen kontra. Borrokatzera! Bizirik etortzen dena dama batekin eskonduko da. Borrokatzera! Pedro, dama batekin eskonduko zera. Bale. Eta elizara joan ziren. Pedro, nahi ezu eskondu damarekin? Bale. Dama, nahi ezu eskondu Pedroarekin? Ez. Eta ez ziren eskondu. Vale.